Flotilla, ontziria, erasotu du erabateko impunitatez. Eta Europa Batasunaren begiradapean. Beste pirateria ekintza bat, Israele global sumu flotilla erasotu du nazioarteko uretan. Ehunka ekintzaile eta dozenaka ontzi baitu dituzte. Flotillaren aurkako erasoa Palestinako herriaren aurkako erasoa da. Borroka eta erresistentziaren adibide den herriaren aurkakoa. Itsas zuzenbidearen eta nazioarteko zuzenbidearen oinarrizko printzipioak urratzen dituzte. Baina Europar Batasunak beste aldera begiratzen du. Palestinako herriaren genozidioarekin konplize den Europa. Egunero Gazan poliki gertatzen ari dena. Trumpen, su-etenaren gezurraren azpian. Cisjordaniaren kolonizazio bizkortuarekin konplize den Europa. Libanon eta Iranen imperialismoaren eta zionismoaren ofensiba kolonialekin konplize den Europa. Guk Gazaren blokeoa salatzen eta hausteko borrokatzen jarraituko dugu. Israelek genozidioa gauzatzeko duen konplizitate katea salatzen jarraituko dugu. Estatu Batuen eta Europako potentzien babesarekin egiten baitu. Palestinak egunero irakasten dugu bizitza, borroka eta erresistentzia.